Eta eskerrik asko Musakola, Zigarola, Ziorlako jai batzordeko kideo. Zartako bizilagunei erdigunera gerturak etiagatik. Bakiko eta esente kostetan jatzuela mugia zeharkatzea eta. Segitzuen ekingotza bardaba gaztaia eta ogisa banaketea. Baina lehenago itxurazko bihurtu daur, omenalisa itxia guratu gauki. Izan be, Maritxuko Ajoi komisiotik urtero gaurko egunez, herri mailan eta erregintzan lanian dabizen eragile eta norbanakoen ekarpena txalotu gure izeten du. Jai herrikoi bat da guria, eta jai parte hartzaileak sustatzen saiatzen gare bete. Gaurkuen gure ikurdan enbutua banatuko utzieu, gura nahi arrebak izango baliera bezala sentitzen ditugun Ziorlako jai batzordeko kidu. Izen be, jai herrikoiek eta herrigintzak batu gaituzte azken 3 hamarkadatik gora. Gure pik esanu eta biurrisekin, dragoi eta astuen arteko aizkeretasuna sinatzia lortu gauen. Baina adostasunak ez die beti hain samurrak izeten. Ez behintzet alde batek bestien lana aitortzen ez bada. Kolorez bernietako eragilekin aritxostien auzoko batzordeko ireki bat aukitza, jaixez gain, zagardotegiko irteerak, karerak, bertsoa paixak edo aztokillo eguna bezalako ekintzak antolatzen eta atezbe auzoa laitzen hainbeste urte pasagoztien 2019ko San Isidorretan emuntzezue karpetazua zuen jardune. Udalakin izandako desadostasunak tarteko. Ez da berrisa honakoa, jai herrikoiak antolatzen gabizen ondako. Herrigintza ulertzeko oso modu ezberdinak ditugula argi geraketan da. Eta beste egin eta olako balintzetan ez da ape samura herritxek eta herrisandako lanien jarraitzi. Behinbeineko egoera hau, behinbetiko bihurtuko ez dala opa izan da, gure ikurdan enbutua jasotzeko gertu batu daitezela Ziorlako jai batzordeko kidea.